Jarrai dezagun, antzinera, azkeneko jardunaldietan, Udaltop bere arrastoa uzten ari da, gidalerroak, lege proiektuei ekarpenak, eta aurten, eskola orduz kanpoko jardueren hizkuntza egoera monitorizatzeko tresna sortzeko ahaleginean ari gara. Udalerrietan, 16 urtetik behitiko gazteei eskainitako eskolaz kanpoko jardueretan, euskarak duen lekua diagnostikatzeko bitartekoa izanen den adierazle sistema sortzea da xedea, helburua. Udalerri guztietako egoera modu paretsuan edo konparagarrian irakurtzeko aukera emanen digun adierazle sistema. Talde lana ere gaur horretara bideratuko dugu, orain artekoa zuen ekarpenekin aberasteko. Orain arte egindakoaren berri emateko, Udaltop batzordeko Iñaki Arruti eta tresna sortzen ari den Emuneko Eider Gurrutxaga dauzkagu. Arditzagun txalo zaparrada batekin. Ongi etorri, bikote. Eta zuena baitza. No. Bueno, egunon. Ponentzia Eiderrek egin behar du, baina eskatu ziguten Udaltopeko batzordean gabiltzanok kokapena egiteko gaiarena, zertara zetorren hau eta lehen garbinek ere azaldu du. 2 urte hauetako lotura nola eta zergaitik egiten nahi ginen, eta hortara hoxe egingo dizuet nik kokapena eta pixkat helburua zehaztu, eta gero Eiderrek azalduko diogia prestatzen hasi gean tresna horren nola ditzei jozue, 1-0 bertsio, ezta? Bueno, kokapena iazkoa eta eskar lehen urtekoaren nola bat oinarria izan zen, bagoazen hitzeitea jauzi bat emateko ia planteamentu aldetikan ze oinarri teoriko dazkagun, ponentzi mordo bat egon zian, baina, bazian bi ere moiek, ez? Bat azan zer egin behar dugu hobeto eskolan, goatzen mazate Iñaki Biain eta Joseba Ibarretxe bilizian, gai horren inguruan, eta gero batez ere, Udaltopen kontestuan, zer egin behar dugu hobeto eskolaz kanpo, ez? Niko jartzun bat entzuten, burua, eta argiak. Bueno, orduan eskolaz kanpo batez ere gure lanildo bezala, ezta? Aipatu zen idea nagusia izan zen, azkenean eskolak bakarrik ezin du horren barruan ekosistema bat behartzula, sozializatzea deitu geni ezaioke, hitzak diferenteak erabiltzen ditugu, eta igual badakau terminologia aldetik ere zehaztasun beharra, baina azkenean zen sozializatze prozesu horretan eskola bakarri balima zen, eta hemen burusoil eta dinosaurio desente ikuste dituten ez, goatzen mazate Mikel Zalbiden garaitik eskola iztun bila liburu egin zutenetik uste 81 zala, anatatze zen ez, gelan 8 urteko ume batek pasatzen dituen orduen pixua euneko 14-15 ingurukoa zala bere urte osoko esna orduekiko. Eskolak bakarrik ezin du kuantifikatzen desunean laguntzen du ikusten. Orduan ekosistema behar dugu, ingurune euskaldunetan edo familia euskalduna daudenean ekosistema hori badago, neurri batian, baina ekosistema hori maila lokalean gauzatzen hasterakoan, eskolorruz kanpoko jarduerak dia urrenkeraz lehendabizi heldu beharreko eremua, ezta? Lehen aipatu da, batez ere zen, ez dakit, seguruenik ikastola sortzen ibilitzianak esango zuten, ez? Ikastola sortu bezain pronto hasi zian Euskal Udalekoak antolatzen, ez? Zuetako batzuk juntzinaten, gu bezea, nola zian, Beire, Abaigar, Antzin, ez? Gauza behar zen. Baina guazen euskeratik, ez? Guazen eskolaz gain, ikastolaz gain, eremu bat eskaintzea, ez da, isialdian. Baina, urte guzti hauetako lanen ondorioz, egoera diferentea da, ez da? Bereziki esaten eginan bezala, EAN, eta esango nuke Nafarroko iparraldean ere bai, ez?
eta horrek ekarri diguna da, hurrengo pausua, ez? Bi egoera desberdin badaude gai honi abordatzerako eran, beste gai askori bezala, ezta? Eta da, zonalde horietan ezagutza orokortuta dakau 16 urte zazpikoen artean. Nabardurak dakizkigun eta ez dakizkigun guztiak, baina ezagutza orokortua dago. Orduan, inkomunikazio egoerarik eman gabe eremu hori berriro ere nahi dugun bezala deitu arnasgune, deitu arigune, deitu geniezaioke D ereduko eskolorruz kanpoko eremua bihurtzeko kondiziotan gaude jasotzailearen aldetik. Eta bestea da, hori ez dagoenean, ez da? Orduan jarri beharko dugu udalekoekin, euskeratik danalako egitasmoak prestatzen. Hori izan zen pixka bat, ondorio nagusitako bat, gero dazkagu gris guztiak, baina bi egoera horiek bai dia kualitatiboki desberdinak. Eta edozein kasutan, eta denei, argi ukitzearren, inolako kezka soziolinguistikorik ez izateko, haur eta gaztetxo guzti horiek ahal dute hori euskeraz jaso, bat eman zio, baina eredukoak ere ulertzen du, eta beraz, ahal du jaso, eta gainak komeni zaio. Beraz, egiten nahi gana ona danaren inolako dudari gabe, ezta? Bueno, hori izan zen, asko laburtuta, baina jasota dakazue justu guk produktuak deitzen genion, ez? Hasi ginean udaltop, elkarre gune bezala sortzen, informazio truke bezala, eta azken urtetan, azkenean egitasmoak edo nolabait ekoizten ditugu hainbat gauza, eta lehen urtean nik uste nabarmentzekoak bi izan ziala, ez? Bata izan zen, oain esandakoarekin lotuta, oinarri orokor hauek eta esku hartzeko gidalerro bezala plantatu genuen dokumentua, eta bigarrena jauzi hori ere, bereziki, hemenatea da, hezkuntza lege berriaren prestaketarekin batea, egin genuen proposamen bat, eta bidali izan legebiltzarrea, izena naiz goatzen ondo, baina arautu daiteke edota komeni da, 16 urte zazpiko eskolorruz kanpoko jarduerak, eta baiezkotan nola, eta intzan horren azterketa bat, eta proposamen bat, eta horrek heldulekua balu hezkuntza legean, nik uste jauzia emateko kondizioak hobetu ingo litzaizkigukela. Horiek da pixkat iazkoan eta helburura paseaz, aurtengoaren helburura paseaz, iazko hainbat dokumentu behidatuta, batatzezian olako zea batzuk, ez? Aipamen batzuk, adibidez gidalerro horretan, aipatzezan esku hartze integrala egiteko, lehenik eta behin ezinbestekoa da jakitea zein hizkuntzetan egiten diren eskolaz kanpoko jarduerak. Hau da, garrantzitsua da errealitate hori diagnostikatzea, esku hartzea egoki planifikatzeko. Hori gidalerrotan zeon jasoa. Edurne Otamendik eta Raquel Romerok egindako ponentzian, behar ditugun tresnak izenburuaren zati bazun hartan, aipatzezan, etengabe hobetzea eta egokitzea ahalbidetuko duen, diagnostiko, ebaluazio eta ikerketa tresnaz baliatuko den eredua eraldaketa helburu izango duena. Hori jasotzezan. Eta presatu gendun beste ponentzi hortan, arautu daiteke edo komeni da hortan, azkenean ez dakit ze izen izango du, baina udal hezkuntza kontseilua, edo hezkuntza maila, edo danalako organo hori, hezkuntza lege berrian etorriko danari erreferentzia ginez, jartzezun, arduratuko da udalerriko eskolorruz kanpoko jarduera guztien hizkuntzazko egoeraren diagnosia egiteaz, dagozkion adierazleak finkatzeaz, eta artikulu honetan zehaztutako helburura iritsi bitarteko bidea gauzatzen dela bermatzeaz. Orduan, gu geuk sortutako 3 dokumentu horietan eginean eskatzen, ezta? Eginean eskatzen, bide hau arakatzeko, eta, era praktikoago batean ere esan liteke behar hau, ez? Ez dakit hemen dagoen, ez dago, baina ni Durangoko euskera teknikania balima naiz, eta alkatea galdetzen maite eskolorruz kanpoko jarduera Durangon, nola dazkau? Ze esate jot? Esate jot tresna bat beharko nukela hori jakiteko, ez da? Baina zerango jot, denetati do,
Gaur denetatik ez. Badakizkigu gure herriko eskologuz kanpoko jarduera guztia zeintzuk dian. Durangokoak edo beste edozein, Eta taldeak zeintzuk dian, eta hezitzaileak zeintzuk dian, eta etxetik hasita udaletxeak antolatzen ditunak badakizkigu zeintzuk dian, eta ikastetxeek antolatzen dituztenak, eta elkartek antolatzen dituztenak, eta nolakoak dian, batzu dira jakin zeintzuk, baina nolakoak dira hizkuntza alorrean, badakite hezitzaile, denetik do, baina denetik do, zenbatek dakite, zenbatek ez dakite, erabiltzen dan, ez dan, eta batez ere, eta bilar, edo atzo, konparatiboki, aurreragoa, zertan, pixka galdera konkretu hauetatik, atea zen idea hori, ez? Goazen tresna bat sortzea, edo tresna bat sortzeko alegina egitea, planteatu genuen udaltopeko batzordean, eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Foru Aldundien eta hizkuntza politikako sailburuordetzaren artean, pentsatu genuena zen, proba egitea, aber tresna bat, egin ote genezaken, galdera hauei erantzuten lagunduko ligukena. Evidentemente, muga ditu, tresna horrek, denok talde lanean jartzezatena jo, eta hau galdetuko bagenu, muga ditu, adibidez, datuak aitortuak izango dira, ez dira behatuak izango. Baina behatzeko sistemak harakatzen ere egia, ez da? Hizkuntza ezaugarri batzutaz galdetuko dugu, ikusiko zue, nagusiki hezitzaileak nola egiten die haur eta gaztei. Baina galdetu genezake eta haur eta gazteek hezitzaileei, eta umen artean, eta bestu joan, eta izango dira gauza batzuk bakarrik ez. Ez du balioko esku hartzeko, alegia esku hartzea laguntzeko bai, baina ez da esku hartzerako tresna bat, da diagnostikorako tresna bat, xehetasun gehiago jaso ahal izango genituzke, baina iruditzen zaigu gero azalduko da sinpletasuna izango dela ezaugarrietako bat, baina nik uste beste tresna batzuekin osagarri izan litekeela, ezta? Gero ikusiko dugu bideo batean, nola baita ere eskolog bereziki kirol arloan egindaren esperientzia bat kirol entrenamentu eta partidetako hizkuntza erabilera neurtzeko, eta orduan tresna desberdinen kombinazio batek igual eman diezaguke egoera kontrolatuagoa eramateko tresnak. Eta hoxe da kontestua, eta orduan ingenduna zen, esan deten erakundeon artean, emuni eskatu, tresna baten proposamena egintze zen, baina azalduko izue iderrek, pixka bat denon artean elaboratuko duen prozesu baten ondorioz, eta ez hasieratik bat egin eta hu izango da, eta ia erabilgarria. Eta hortikan hasiko naiz. Gaina islaroeko esan dut eta nik papel da guzti egon naiz ez galtzeko edo segure goteko. Inakik esan duna izegida ematen, kokatu nahi dugu hasieratik proiektu hau eta hasi aurretikan diagnostiko tresna honek ze jasoko duna saltzen, uste dugu garrantzitsua dela kokatzea, proiektu honek helburu dula 2023-2024 ikasturte hasierarako udal guztietara iritsiko dan diagnostiko tresna bat osatzea. Helburu hori jarrita epetan, ze plaza egokiagoa, maiatzan 11 eta 12an, hemen elkarteko sinazten euskerak teknikari guzti hoiekin tresna hau sortzea. Orduan, gaur dakarkiguna da, martxotik maiatzera bitartean, Inakik aipatutako taldera gile horrek sortu duen lehenengo bertsioa erakustera gatoz, baina gaurko helburua da nola ez, ekarpenak jaso eta horrekin bigarren eredu bat edo bigarren bertsio bat sortzea. Prozesu honetan, hirugarren fase batean kokatzen da, bigarren bertsio hori 4-5 udalerrietan probatu egingo degula. Eta proba horrek ekartzen dizkigun ekarpenekin, sortuko degula behin betikoa edo behintzat, 23-24 ikasturterako udalerrien eskura egongo da diagnostiko tresnari. Ordan, esan nahi duguna da, gaur dakarkiguna proposamen bat dela, eta prozesuaren hasieran kokatzen degula, beraz, zuet danokin sortu nahi dugun tresnaz hitz egiten ari gala. Eta orduan, zer da tresna hau? Gure lehendabiziko ariketa ere izan zen, tresna honek jaso beharreko informazioa zein zen, pentsatzen hasi aurretik, akotatzea edo marko bat definitzea.
Alegia, danok hasiko baginak pentsatzen, 16 urte azpiko udal batek 16 urte berako aisialdi antolatuaren diagnostikoa egiteko kontuan hartu behar dituen informazioa zein dan, horrek eduki ditzaken matizak, ezaugarriak, hamaika dira, milaka eduki ditzakegu. Orduan, lehendabiziko ariketa izan zen, hitzez ezaugarritzea ze muga jarriko genizkion diagnostiko tresna horrei. Eta nahi ditugu azpimarratu, gaurko zueken ibiliko zazten talde ariketetan ere, guretzako perspektiba dela lana ezaugarri hauetatik lana egitea. Alegia, izatea tresna bat sinplea izango dana, alderagarria izango dana udalerri guztien artean, edo alderatzeko aukera emango diguna. Horrek esan nahi du estandarra izango dela, emango digun informazioak argia izan behar dula, eta jasoko duen informazioak ere argia izan behar dula, eta koherentea eta malgoa. Eta zer da diagnostiko tresna honek jasoko dituen edo zeintzuk dira datu horiek. Aipatu oinarri taldea izango dela informazioa jasotzeko oinarria. Eta informazio motak 3 banatuko diala. Hori da proposamena, ea gaur ze ikusten dezuen. Batetik egongo da taldearen identifikazio bat, alegia identifikatu beharko da herri horretan, hiri horretan edo esparru horretan, lurralde horretan, ea aisialdi antolatuan zenbat talde ditugun. Orduan, identifikaziorako beharko genuke zein dan erakundea, taldea kodifikatu beharko deu, talde horretako begiraleak zeintzuk dian, eta beraien adina. Gutxo gora bera. Enaiz hartuko, jasoko dugun informazio guztia aipatzea, gero hori taldetan ikusiko ezolako zehazki zeintzuk dian jasoko ditugun informazio iturri guztia. Baina, lehendabiziko multzo bat izango da identifikazioarena. Entitate bakoitzak bere taldea identifikatu egin beharko du. Gero, gure tresnan proposatzen dugun informazio iturri nagusia bi adierazle izango dira. Begiralearen ezagutza eta erabilera. Hau da, begiralearen ezagutza, ea begirale hori, jarduera hori talde horrei emateko gaidan, euskaraz, eta bestea, ea begirale horrek jarduera horretan talde horri euskaraz zenbat egiten dio. Eta lehen etxiko dugu, bi datu hauek aitortuak izatea eta begiraleak beharak emandako datuak izatea. Eta gero, badago beste informazio osagarri bat, hizkuntzarekin aurrera begirako eskuartze posible bati begira jarriko bagina, ziurrenik hizkuntzaren bizi berritzerako eskuartze horretan baliogarriak zaizkigunak. Gurutzatuko genituzke begiralearen edo hezitzailearen generoa, taldearen adina, ea hezitzaile horrek entitate horretan duen lan harremana, ea voluntarioa dan, ez dan, eta holako informazio osagarri bat. Orduan, jasoko ditugun informazioak 3 multzo horietan edo banatuko genituzke. Eta zeintzuk dira tresna honek emango lituzken emaitzak? Hauek ere gero taldetan ikusiko dituzue zehazki zeintzuk dira, baina batez ere guretzat 2 motetan edo banatu daitezke. Diagnostiko tresnak betez gero, udal horrek batetik edukiko lituzke herriko datu kuantitatibo orokorrak. Alegia, herri horretako zenbat entitate ditugun aisialde antolatzen, zenbat talde dauden, zenbat begirale ditugun lanean, zenbat begiralek dakiten euskaraz, zenbat begiralek egiten duten euskaraz, pixkat, euneko orokorrak, edo mapa, guk esaten dugu, diagnostiko tresna honek emango digun argazki horretarako datu kuantitatibo batzuk jasoko genituzke. Eta gero esaten genuen baita ere, zerrenda itxurako informazio aletuago bat ere emango digula. Alegia, jakingo dugu, herri horretako zenbat begirale diran euskaraz jarduera emateko gai, zenbatek ematen duten, horietatik, pixkatkoaz desglosatzen, horietatik zenbat diran emakumezkoak edo zenbat gizonezkoak, ea talde horretan eragina duen hartzailea edo gazte edo aurroiek hoien generoa zein dan, ea adinaren arabera entitate berdinean hizkuntzaren erabilera aldatzen dan, ea talde horretan begiralea edo hezitzailea voluntarioa izan edo ez horrek eragina duen,
eta pixkat goaz zerrenda edo informazio aletuago hori eskuratzen. Baina esan bezala, informazio iturri nagusia, naiz eta gero diagnostiko tresna honek informazio gehiago emango digun, eta hori ikusiko dezute, baina guretzat zentralak dian eta danoi emango lizkiguken datuak izango liazke, herri horretan zenbat talde ditugun, Niskinako 40, hau da, bete dugu adibide bat, bai? Eta adibideko emaitzak ekarri dugu, gero ikusiko dezuena. Eta emaitza nagusiak hauek izango lirateke. Herri horretan zenbat talde ditugun aisialdian 16 urte arte, zenbat begirale, ikasle horiek zenbat ordu pasatzen dituzten jarduera horretan, jardueraren guztizko horretatik hezitzaileen ehuneko zenbata dan gai jarduera euskaraz emateko, eta gai diren horietatik zenbatek ematen duten jarduera hori euskaraz. Eta gero, ponderazio bat edo, inak esatezuna ez, beraien eguneko ordu horietatik jarduera euskaraz ume horiek behien egunerokoan zenbat igarotzen duten. Eta unola bideratu. Badakigu, udalerri bakoitza mundu bat dela eta bakoitzaren funtzionatzeko prozesuak edo dinamikak oso desberdinak izan daitezkela eta badirela. Baina, badakarkigu, olako proposamen bat, hau ere zalantzan jarriko duguna taldeetan, informazioaren ustiaketa edo, nola kudeatu beharko genuken informazioa hau dana jasotzea eta erabiltzea. Ordan guk bai ikusten dugu, udalerri horretako edo udal horretako euskara teknikariak izan behar duela diagnostiko tresna honen arduraduna eta gainera tresna honek arduradun bat izan, eduki egin behar duela. Euskara teknikaria ez dagoen kasuetan udalak izendatu beharko duela beste arduradunen bat, beste arloren batekoa. Eta gero baita ere ikusten dugu, dimentsioaren arabera, batez ere handitzen goazen enean udala edo herri jabea, koordinazio organo bat ere segun nun beharrezkoa izango dela. Eta hau batez ere euskara teknikaren lana erraisteko. Alegia, udal batean aisialdiko entitatekin harremana hainbat esparrutatik dago bideratuta. Eta komunikazio kanaloik askotan gaina aspalditik finkatuta daude eta hau ere horietatik bideratzea da proposamena. Alegia, hezkuntzako teknikariak, kirola, kultura, parte hartzea, dana dalakoa, bai. Baina bai behintzat, euskara teknikariaren gain horrenbesteko pixua jarri beharrean, pixkatu uste deu, udalaren baitan ere koordinatzeko tresna bat izan beharko dula. Eta berdinak gertatzen da entitateko arduradunetan. Alegia, 2023ko udazkenean, udalera diagnostiko tresna hau iristen danean, eta behin, herriko koordinazio organo horrek edo euskara teknikaria arduraduran horrek herriko entitateen zerrenda bat egiten dunean, bidalien bertzaile herriko entitate horietara, izan telematikoki, izan online edo izan papereko formatuan, bitara ingo genuke. Eta gero entitateko arduradun batek jaso egingo du. Proposamena da ere, entitatearen tamainaren arabera, entitate horretan arduradun batek bete beharko dula. Zergatik, horretik ikusi dugun taula hontan, taldea oinarri hartuta, norbaitek entitate horren ikuspegi orokorra duenak bete beharko duelako. Naiz eta lehen esten dugun ezagutza eta erabileraren datuak aitortuak izatea hezitzailearenak. Behin hori iritsita, entitateak datu hauek bete beharko lituzke, izan Excela bidaliko diogun Excelaren bitartez, edo izan Excela edo kalkulu horri alegia. Eta edo izan paperean, zegoen ere badakigu, papeleko formatua ere beharrezkoa izango dela hainbat kasutan. Eta horiek jasotzeko, euskara teknikariak, arduradunak edo koordinazio organo horretan dauden pertsona horiek jasoko lituzke eta diagnostiko tresna betetzea izango litzake. Momentu honetan ez dago modu automatikoagorik, baina balizko garapenetan bai aurre ikusten da bai izan datu base bat edo modu automatikoagoak datu hauek jasotzeko. Eta gero bai aurre ikusten dugu ere tresnaren erabilerarako baipatutako adierazle horien definizioak ere guztiok modu berdinan ulertzeko ere, gidalerroak bai tresnaren ustiapena egingo dezuen ontzako, eta baita ere tresnan datuak beteko dituzten horientzako ere egongo diala. Eta bukatzeko, bai
azpimarratu hasiera fase batean gaudela eta gaur nahi degula zuei aurkeztu diagnostiko tresna honetan jasoko dugun informazio hori bera zein da, horri egiteko dituzuen ekarpenak jaso, proposatzen dugun prozesu informazioa jaso eta ustiatzeko prozesu horretan ere izan ditzakezuen ekarpenak jaso nahi ditugu, eta horrekin sortuko degula bigarren bertsioa. Beraz, gaurko helburua da, guk ekarritako zirriborro honi ekarpenak egitea. Bai, hemen zaude estenontzat eta baita etxetik streaming bidez jarraitzen ari estenontzako ere bai. Eta bai azpimarratu nahi dugu, talde lanerako perspektiba bai proposatzen dizuegula hasiera batean aipatutako premisa horietatik egitea. Hau da, kontziente gea, zuetako askok, zuen udalerrietan ziurrenik guk dakarkigun tresna oso sinplea izango dela zuentzat, zuetako askok hontan lan indezuelako urte askotan. Eta ziurrenik tresna garatuago batzuk ere erabili dituzuela edo metodologia garatuago batzuk. Baina, hasieran aipatutako premisa horietan oinarrituta berriro, ikuspegi orokorra lortzeko eta denoi udalerri guztietako datuak alderagarriak izateko eta zerbait estandarra sortzeko, proposatu nahi dizuegu bakoitzak zuen errealidadetik, pixkat estandarizazioare begira ziekarpen egiteko dazkazuen, hortik egitea gaurko talde ariketa. Eta, bai, nekin azkeneko beste ohar bat ere baneko esateko, badakigu ere diagnostiko tresna hau guztiontzako, hasiera batean igual beldurra edo bertigo pixkat eman dezakela, baina kontzientea gea ere, zuetako askorentzat izan daitekela informazioaren lagin bat jasotzeko aukera bat. Alegia, udal batek erabaki dezakela adibidez, udalak eskaintzen duen aisialdiaren diagnostikoan geratzea bakarrik. Emango dula informazio partziala jasotzeko aukera ere. Eta bukatzeko bai, kontziente gehala ere, honek balizko garapena ekarri dezakela, informazio askoz gehiago jaso dezakegula, baina zentratu behar gala momentuz sinpletasun horretan eta hori dela gaurko proposamena. Eta oain bukatzeko, Iñakik leheno esan du, tresna honek osagarri izan nahi dula ere, jada egiten ari dian bestelako proiektu eta dinamikekin. Eta horregatik, dakarkigu gaurkoan Gipuzkoako Foru Aldundiak sustatutako eta soziolinguistika klusterrak bideratutako eskolaz kanpoko kirolean, kiroleko proiektu baten laburpen bideo bat. Eta hau bada adibidez, behaketan oinarritutako proiektu bat, guk osagarria ikusten duguna horrelako diagnostiko tresna batekin. Kezka batetik abiatu ginen, egokia ote zen eskola kirolean euskarak zeukan presentzia, eta horretarako udalekin egitasmoaren barruan proiektu elkartu bat sortu zen, ohiko izaten da bezala, gai bat hartu, horren inguruan sakontzarik eta bat egin, gero praktikara eraman alizateko. Helburua bikoitza zen, batetik nahi genuen tresna egoki bat izatea, kirol neurketak egiteko, eta metodologia edo jarraibide zehatza. Eta bestetik, helburu nagusia zen, argazkirik alik eta errealena atara izatea, gero beharrezkoa balitz, horren inguruko esku hartzeak diseinatzeko, edo eskola kirolaren inguruan euskaren erabilera areagotzeko, neurri zehatzak identifikatzeko eta proposatzeko. Hasieran planteamendua irekiago izan zen eta udalerri gehiago parte hartu zuten, azkenen neurketa egin zen 5 udalerritan. Legazpin, Urretxu Zumarragan, Azkoitin, Orion eta Zarautzen. 2002ko udazkenetik urtarrilera, udalerri horietan egin ziren 3 entrenamendu eta partida baten neurketak. 2003ko urtarrilera egin genituen aipatutako neurketa horiek. Hizkuntzen erabileraren kale neurketak egin dira LH lauko aurren entrenamendu eta partidetan. 29 talde neurtu dira, guztira 6.500-etik gora elkarrizketa jaso dira. Horrek esan nahi du, datu sendoak, estatistikoki sendoak ditugula. Erabili dugun metodologia, kale erabileraren neurketaren metodologia da funtsean, oinarria hori da, baina egin ditugu moldaketa batzuk. Kirol jarduerek badituzte ezaugarri batzuk, talde txikiak dira,
gune mugatuak, itxiak, neurketak egiten ere, hain zuzen, ibili dira kale neurketan eskarmentua duten gazteak. 5 udalerrietako talde guztiak hartuta, bataz besteko erabilera 84% ingurukoa da. Esan nahi du, 10 lagunetik 8 euskaraz ari da, kirol jardueretan. Erabilera daturik altuena Zarautzen 80% da, bataz beste, eta Baxuena 77 Urretxu Zumarragan. Parte hartzailei dagokienez 5 multzo egin dira. Eta erabilera orokorrak hartuta, urrenkera hau izango litzateke. Erabilera altuena entrenatzaileen artean behatu dugu, ondoren entrenatzen ari diren aurren artean, jokozainak 3. Nolabait multzoan, baina partidetan besterik neurtu ez direnez, elkarrizketa gutxi ditugu, beraz datua ez da oso sendoa. Ondoren, 4. postuan edo izango genuke ikusleen aurren erabilera eta azkenik ikusle helduena. Azpimarragarria da, herri guztietan eta parte hartzaile guztietan oro har, emakumezkoek edo neskek, gizonezkoek baino gehiago hitz egiten dutela euskeraz, eta batez ere alde handiena dago aurren artean. Hori oro har ikusten ari gera azken neurketetan. Balorazioari dagokionez, askotan intuizioz aritzen gera. Orduan neurketak eta ikerketa egitea garrantzitsua da benetan jakiteko, zein den egoera, ez? Aipatuko nuke, garrantzia dula parte hartzaileen artean entrenatzailek izatea erabilera altuena dutenak, hori garrantzitsua da nolabait gazte haurrauentzako erreferenteak beraie direlako. Guretzat beti izan da oso importantea euskararen erabilera zaintzea kiroletan. Gure ustez hala hil izan dugu beti, baina ustetik errealitatera badago pausu bat eta uste horri datuak jarri nahi genizkion. Balorazioa alde batetik egindako lanarena oso positiboa da, ze iritzi zaigu erabilitako metodologia eta erabilitako tresnak oso egokiak izan direla eta jarraipen estua egin zaiela eta emaitzekin ere oso pozik gaude. Ze bataz besteko erabilera 80%koa izan da eta guretzat hori oso datu pozgarria da. Azterketa hain zehatza izateak ematen digu aukera taldez taldekako datuak ezagutzeko. Badakigu nun dauzkagun hobetzekoak, zer hobetu behar dugun aztertuko dugu ikastetxeekin batea eta hor neurriak hartzeko proposamenak eta egingo ditugu elkarrekin. Eta hau esan da, datozen urtetan, pentsatzen dugu 18 urtetik berako Kirol Federatuaren neurketa bat egitea ere oso egokia izango litzatekela. Ze Zarautzen oso lotuta ikusten dugu kirola euskararekin. Eta iruditzen zaigu badala zaintzeko eta kontuan hartzeko esparru berezi bat. Tira, oso ezaugarri soziolinguistiko desberdinetako herriak neurtu ditugu eta beraz emaitzak tentuz aztertzekoak dira, baina orokorrean esango dugu oso emaitza onak izan diala. Herri ia guztietan atera dian datuak izan dira herri hortako kaleko erabilera baino altuagoak. Eta horrek eman gaitu pentsatzera interbentzio eskuartze globalik ez dugula behar alorrontan, ze ikusten dugu guk baditugula landu beharreko beste alor batzuk importanteagoak. Orain dela 10 bat urte bageneukan kezka, gure kirol entrenatzaileek eta askotan joera zutela gaztelaniaz egiteko, gaztelaniaz bideratzeko bai entrenamenduak eta bai partidak. Oso pozgarria izan da, konstatatu ahal izatea datutan, benetan aldaketa hori gertatu dela aurrekin. Eta horrek erakustu du, zerbait ondo egin dela. Tresna informatiko bat testatu ahal izan dugu, egoera errealean, neurketekin ahal izan ditugu, eta irutzegu balioan jartzeko dela baita ere, horrek tresna hori gero erabili ahal izango dugula beste hainbat alorretan. Eskola kirolaz aparte, kirolean, eskola orduaz aparte egiten den kirolean eta erabiltzeko modukoa da, eta baita beste zenbait jardueratan ere.